Lo? Bi gau pasatu ditugu Txatanen kanpamentu honetan. Gure denda sartzen gara. Hementxe uxue esnatzen ari da momentu honetan. Hau da Txatanen etxea. Utzi egin digute, lo egiteko. Eta, hemen dara. Erdian sukalde bat dago, suarekin. Eta gure gozari. Planeta globalizatu eta gero eta berdinago honetan, Mongolia da zaldi baten gainean inolako mugarik gabe ibiltzeko herrialde bakanetakoa. Eta bostean, Milak eta biok Mongoliako iparraldera joan ginen. Txuka itzultzaileak eta taxa gitariak lagunduta. Hosbol lakutik Ulan mendietara. Hau da, ekialdeko taigara. Orain elurren hartzaileak ezagutzera. Txatanak ezagutzera, hain zuzen. 18 urte geroago, 2023an, berriro itzuli gara Mongoliako iparraldera. Darhat eta Txatan familiak berriz bizitatzera. Baina oraingoan, gure bi alabekin, Usuerekin, 12 urte, eta Garazirekin, 9 urte. ...2023ko abuztuaren bostean, Hatgaletik Kovsgolen lakuaren hegoaldetik abiatu ginen. 5 egunez, aintziraren ertzetik ibili ondoren, Koridor Saridag eta Baian mendiak zeharkatu genituen Rentxinkunbera iritsi arte. Guztira, 125 kilometro zaldi gainean. Egunero, 25 kilometro bataz beste. Rentxinkunben, ustekabean, 2005ko bidaiako gure gida izan zen Daxarekin eta bere emaztea Bimbarekin berriz elkartu ginen. 5 egunetako janaria erosi eta Darhat estepa zeharkatu genuen, Saian mendietara heldu arte. 8. egunean, taigan sartu ginen eta Txatan ekialdeko kanpalekura iritsi ginen. Siberiako mugatik oso hurbil. Txatanak orain gizakiak izenaz ere ezagutzen dira. Espedizioa hasi genuenetik 213 kilometro egin genituen. 2 egunez Txatan familiekin eta haien elur oreinekin egon ginen. 10. egunean, taiga utzi eta Darhat depresioko estepa zelaietara itzultzen gara. Gure helburua Dot Txaganur aintziraren urrertzeko herrira jistea da, eta handik Mahamaren etxera, 44 kilometroko saldikada luzea egin ondoren. Guztira 257 kilometro egin ditugu 10 eguneko espedizioan. Beraz, egun bat edo bi atzeden hartuko dugu bertan. Bueno, bagoa. Tarte batean, etorritako bide beretik atzera egin behar dugun arren, tarteka gidariek bide desberdinak hartzen dituzte. Hala ere, argia ez da berdina. Lehen oharkabean pasatu zitzaizkigun testurak eta detaileak agerian utziz. Horri esker, aurretik ditugun 54 kilometroak
asko zeramangarriagoak egiten dira. Zerako bide polita. Oso ondo. Arratzaldez, baso borealak utzi eta Darjateko sakonunean sartu gara. Bertan, paisaia, aintzira, ibai geldo eta larre amaigabeek osatzen dute. Eta tarteka abere taldeak ikus daitezke bazkan. Erliebea uin modukoa da, eta zorua lehorragoa, estepako belar finez estalia. Darjat esteparen zabaltasunak uhalak askatzera gonbidatzen digu. Lauazka egiteko une egokia da. Ur hau Dot Txagan laku multzoaren parte da. Handik, urak bidai luze bati ekingo dio. Mongoliako iparraldean Siberian sartuko da eta Ozeano Artikoan itsasoratuko da. Berrogeita lau kilometro zaldi gainean ibili ondoren, zaldiaren pausu bakoitza sentitzen dugu, bizkarrean, belaunetan eta eserlekuan. Azken kilometroak aurreko guztiak baino astunagoak dira. Azkenik, Txanganur herritik hurbil, mama eta familiaren ger edo jurtara heltzen gara. Atzedena baino ez dugu buruan. 10 eguneko zeharkaldiaren ondoren, jada 257 kilometro egin ditugu zaldiz. Oraindik ia beste horren beste geratzen zaigu aurretik. Mongoliarren artean, harrera beti hasten da janari, ogi, gazta, gurin, esnegain eta tepero pixka batekin. Izugarri eskertzen dugu. Gure kanpadenta jasota eta haragi lehorraren azken erreserbekin, afaria prestatzeko ordua da. Okela, lehorra. Ez dauka oso itxura, bueno, ona, baina ez da txarra, Afaria. Venga, a ver. Ahora sartuko dugu hemen. Vale. Baitu Josepe.2. Josepe, bai hori da, etorri. Afariaren usainak espero baino interes handiago piztu duela dirudi. Espedizioaren 11. egunean, Mahama eta bere familiaren etxean atzeden hartuko dugu. Guk platera garbitzen ditugun bitartean, Mahamak eta Tuiak, bere emazteak, garbigailua atera dute gerretik. Oraindik egun asko geratzen dira bidean, eta arropetan, hautza, kea eta lokatza pilatzen hasi dira. Esteparen erdian, gasolio sorgailu txiki batek garbigailua martxan jarri du. Aldiz, garbigailuarekin erropa garbitzea uste duguna baino neketxoagoa da hemen. Ez dago iturriko urik, beraz, errekara joan behar da bidoietan urak hartzera, adibidez, motos. Gero, zutan berotu eta eskuz izurtzen da garbigailu barrura. Ur zikina zuzenean belarraren gainera izurtzen da. Estepan ez baitago ez ustubiderik ez estolderiarik.
Ondoren, ur berritzea dator, ur beroarekin berriro. Eta azkenik, zentrifugatzea. Komunera joatea ere ez da edonolakoa. Komun zuloa etxetik urrun jarri ohi da, 200 metro edo gehiagora. Uxuek eta garazik, alabekin jolasean ematen dute goiza. 10 urteko inkulin eta 15 urteko iptusin, hain zuzen. Mongoliako estepan, denetik urrun, itzulpenik behar ez duen hizkuntza unibertsal bat dagoela deskubritzen dugu. Voleibola. Inkulinek eta garazik, biak 10 urtekoak, hobeto konektatu dute. Batzuetan, uxuek nahiago du bakarrik egotea bere musika entzuten. Eguerdian, bazkaltzera gonbidatu gaituzte. Ardi gizatua, patata eta azenarioekin prestatu du tuiak. Bazkalostean mapak zabaldu ditugu lurrean, eta mahamak Txahatanen mendebaldeko kanpamentuaren kokalekua seinalatu dit. Espedizioaren urrengo helburua. Mapak gorde ondoren, gerraren barruan lana dago egiteko. Ama eta alaba, aharul gazta tradizionala prestatzen hasi dira. Jogurta bezain lodia den esne hartzituarekin hasten da prozesua. Nahasketa poliki-poliki berotzen da suzko sukaldearen gainean. Alabak sua bizirik mantentzeko egurra jartzen duen bitartean, tuiak etengabe eragiten dio lapikoari, itsas ez dadin eta egosketa eta lehortze uniformea lortzeko. Beranduago, iptusinek zintzilikatuta dauden haragi puska batzuk jaso ditu. Modu tradizional honi esker, haragia lehortzen dute eta ondoren hilabetetan gorde dezakete. Sutondoan eseri da tuia eta zati txikietan mosten hasi da, ohituratik sortutako trebesiaz. Ger barneko banaketa bezala. Erdian berogailua jartzen da, sukaldatzeko, berotzeko eta arropa edo haragia lehortzeko. Ekialdea edo eskuina emakumeen espazioa da. Sukaldea eta gerrarekin lotutako tresna guztiak atetik gertu daude. Iparraldea atearen kontrakoa da garrantzitsuena. Aldare budista, familia argazkiak, telebista, bateriak eta bar jartzen dira. Eta familia burua edo gonbidatu garrantzitsuenak esertzen den lekua da. Eskerra, mendebaldea, gizonezkoen eremua da. Kanpoko munduari erreserbatua. Bertan, armak, lanabesak, eta abar gordetzen dira. Eta gonbidatu gizonak esertzen dira. Etxe honetan aldiz, garbigailua elementu garrantzitsua da dagoeneko eskerraldean. Ohiturak berrizten ari direnaren seinale. Oheak bat edo bi barruko perimetroan banatzen dira, armairuekin edo armairu lanak egiten dituzten maleta pilekin txandakatuta. Gerrak beti hegoalderantz orientatzen dira. Sarrerako atea kolore biziz margosten da izpiritu gaiztoak usatzeko. Ekaitz azkar eta ilun bat etortzen ari denez, babestu beharra dago. Jakak ere, normalean belardietan sakabanatuta, gerraren gana hurbiltzen dira babes bila. Hala ere, gaztetxoak jolasean buru belarri, euria hasi arte. Denbora astiro doa, aspertu gara denda barruan. Bueltatxo bat ematera atera gara. Aldaketa batzuk nabarmenak dira 2005-etik ona. Darhat biztanle asko ohiko ger tradizionalak baztertu eta egurrezko txabola iraunkorretara pasatu dira. Aldaketa horrek nomadismoaren amaiera motela iragartzen du. Modernitatearen abantaiak ere heltzen ari dira.
ia familia guztiek dute dagoeneko motor edota auto bat, bi gizon hauek bezala. Hain tipikoa den modu mongoliarrean beren ibilgailuen ondoan atsedena hartzen. Simaur lehorraren meta hauek egurrarekin batera erregai bezala erabiltzen dituztela, Uxue eta Garasiri azaltzen ari garela, Gerra honetatik barrura sartzeko gonbitea jaso dugu. Barruan, sutondoan, 3 emakume daude. Oso adineko emakume bat, emakume heldu bat eta gazte bat. Eta bat-batean otxikara sentitu dugu. Asierrek eta nik adinekoa berehala ezagutu dugu. 18 urte lehenago, 2005ean Txahatan kanpamentuetako batera egin genuen bidaian, aurkitu genituen pertsona berberak dira. Holtzik 87 urte ditu orain, orduan jada itxua zen. Anurna bere alaba, eta Boina bere 20 urteko biloba, garai hartan amaren besoetan apenas aurpatzen. Easy, mam. Gurekin ekarri dugu 2005ean atera genien argazkia. ¿Es ella? Wow. Sí. Segundo batzuez, kosta egiten zaigu ikusten ari garena onartzen. Estepako eta mendiko milioika kilometro kuadraturen artean, halabeharrak edo agian beste zerbaitek bildu gaitu berriro. Garasi, and Usue. Hogeita bat, ez? Eta berak? Bigarren atseden egunean, Txanganurrera joan gara. Leku isolatuagoetara bidaia jarraitu baino lehen. Hainbat gestio ditugu egiteko. Gure muga baimenak destakamentu militarraren aurrean aurkeztu behar ditugu. Janaria erosi eta pertsona batzuk aurkitu nahi ditugu. Errusiako mugatik oso gertu dago Txanganur, eta Mongoliako tradizioak eta Siberiako eragina nahazten ditu. Hemen, muturreko neguak 30 gradu 0 azpitik jasateko egurrezko etxeak dituzte. Urruneko leku honetan ez daude ohituta mendebaldarren bizitara. Jakin minez begiratzen digute, beren izozkiez lasai gozatzen duten bitartean. Batak, bertako janaria probatzera gonbidatzen gaitu herriko jatetxe xume batean. Geldialdia aprobetxatzen dugu, neska baten bila gabiltzala galdetzeko. 2005eko bidaian ezagutu genuen neska gaztea, ex-natz aizenekoa. Orduan ateratako argazkia eman nahi diogu. Soineko denda batera bidali digute, bertan lan egiten omen du gaur egun. Eta, espero gabe, handik minutu batzuetara agertu da. Topaketa zirraragarria da. 18 urteren ondoren, ia ezinezkoa dirudi Mongoliako txoko urrun honetan berriro topo egitea. Orain, 34 urte ditu. Txangoa amaitu aurretik,
Batak bere ger edo jurtara gonbidatzen gaitu. Herriaren kanpokaldean. Han bere emazte hautjun ezagutzen dugu. Eta hark prest dauka sopa bero bat, ongi etorri gisa. Bidaian zehar, hainbeste kilometro eta hainbeste abeikortasun erakustaldi jaso ondoren, ondo baino hobeto dakigu, hemen horrelako gonbidapenari ezin zaiola uko egin. Etxera itzultzean ez dago inor. Mahama mendira joan da, negurako belarra mostera. Bitartean, alaba txikiak eta laguntxo batek zaintzen dituzte inguruan bazkatzen duten animaliak. Horren bikotetxoari zaldi gainean ikusiz, erreza da ulertzea mongoliarrek zaldiarekin duten harreman estua txiki-txikitatik. Trebetasun, askatasun, joko eta alaitasun ahazketa batekin bizi dute. Bizitza alaitzuaren momentua da. Mama iristean, hauts bat falta dela jakinarazi dio Inkuyunek. Kotxe hartu eta haren bilagoaz. Garaziri egotzi zaio hauntxoa eustea kotxe barruan. Harro sentitzen da. Une batez, familiaren eguneroko zereginetan parte hartzeaz. Gerrera iristean, ama eta alaba basotik itzultzen dira. 21 litroko metalesko bi kantina handi arandanoz beteta dituztela. Etxeko lana hemen ez da inoiz gelditzen. Ia ez dago atsedenik. Kontu handiz, atzo prestatutako aharul gaztaren masa mosteko eta kontsumitzeko adina lehortu den egiaztatu du. Mongolian gazta mota asko dago. Bigun eta freskoetatik hasi eta lehor eta gogorretara. Azken hauek harriak bezalakoak. Negurako eta nomaden joan etorri luzeetarako pentsatuak. Urritik maiatzaren erdialdera arte, familia banandu egiten da. Mamak eta tuiak hotz handitik babestuago dauden kanpamentuetara joan behar dute abereekin. Alabak aldiz, Txanganurreko barnetegian egoten diren negu luze oso. Holakoxea da bizimodu nomada moderno, banaketa luzeak eta negu gogorrak.